Egun on guztioi gaurko, ebose, e, onetara, eta ongi etorri gaurko Bose Amadearen ageraldi honetara eta ongi etorri baita ere e, esrimen bitartez jarraitzen ari diren e, medioei. Izan ere egoera ezoiko baten aurrean gaude azkeneko astetan eta horrela egiten ari gera ageraldi guztiak, batzuk azkeneko astetan modu presentzialean eta beste batzuk streaming bitartez eta egiten dezuten alegina eskertzen dizuet e, benetan eta eskertzen du ere erakundeak. Beno, gaurkoan e, inkesta baten berri ematera natorkizuen, Gipuzkoako foradundiak inkesta bat egin du konfinamenduaren deseskaladan gauden fase honetan herritarren pertsepzioari buruzko e, galdeketa eginez eta hori at, e, atorkizue gaurkoan Dakizunez, aurreko legealdian gobernantza berri bat e, lantzen hasi Gipuzkoarrekin bestelako harreman bat egin nahi genuen mota guztietako e, ariketak eman ditugu aurrean gobernantza berri honen inguruan eta eredu berriak ere finkatzen hasi eta zentzu horretan inkestak egitea ere ezinbestekoa ikusten dugu. Eta hain zuzen ere momentu honetan, nola ezoiko eragoera baten aurrean gauden covid 19 -e inpaktua dela eta jakin nahi genuen irritaren pertsepzioa zen nolakoa zen pandemia honen inguruan. Beraz, osasun emergentzia zena dakizuenez krisi ekonomiko eta soziala bilakatu da eta oraindik ere luzerako eukiko dugu eta iritzi publikoa ezagutzea ezinbestekoa ikusten dugu. Metodologiari dago kionez, inkesta maiatzaren amaikan hasi zan eta hogeian amaitu zen, telefono zeginiko inkesta bat izan da ordenagailuz lagunduta, eta inkestaren unibertsoa gipuzkoan erroldatuta dauden emez sortzi urtetik gorakoen, gorakoena da. Eh, da berrogeita amar inkestek osatzen dute muestra hau. Datuak noski ponderatuak dira, alegia emezortzi urtetik gorakoak, gipuzkoan enpadronatuak eta gizon emakume, adin eta bizi ere ponderatua da noski inkestau egiterako garaian. Grafiko batzuk erako txiko dizkizuegu hemen pantailan, eta azaltzen joango noak joango naiz, e, bueno, ba, nabarmenenak direnak edo gure ikuspuntuko. Ekonomiari dagokionez, inkestatik ateratzen dugun ondorio nagusitakoa da, hain zuzen ere, gaur egun dagoen lehentasun nagusia herritaren aldetik ekonomiaren sustapena dela. Honela, gipuzkoaretatik, amar gipuzkoaretatik bederatzik, euneko larogeita amarrak, uste du covid 19 -e ak nabarmen kaltetu duela ekonomia gipuzkoan. Eunekoak altuagoak dira, galdetzen bali madiegu, inguruko enpresa txiki eta negozio txikiei erreparatzea eskatzen balin bat orduan kopuru altuagoa da, eguneko laro gaita koma batek pentsatzen du sekulako inpaktua eukiduela hain zuzen ere ertain eta negozio txikietan, eta eta erkidegoko ekonomia bere osotasunan hartzen balin bada ere, gipuzkoaren ustez, e, nabarmen kaltetzen dio euneko laro amairu koma batean. ...gipuzkoan eguneko larrogeita marrekoa zan... ...alegia gipuzkoari egiten zion eragina... ...eta erkidegoaren inguruan galdetzen balima diego... ...eguneko larrogeita amairu koma batekoa da. Arlo pertsonealean galdetzen balima diogu, ...alegia ekonomia zaratago... ...norberari nola eragiten dion COVID-19-ak... ...arlo pertsonealean eguneko ogeita bederatziko mazazpiko... ...onartzen du krisiak bere enplegu eta negozioa... ...kaltetzen dituela. Eta eguneko hogeita lau koma bostak etxeko ekonomiari ere kalte egiten diola. Alegia beste ageraldi batzuetan esaten geni zuen foru Foralduaren iritziz Covid-19 -e meretziak kalte zuzena eragingo ziela ez bakarrik enpresei, ez bakarrik erakundei, baizik baita Gipuzkoarren guztien poltsikoari eta hemen ikusten da nola e, uneko hogeita bederatzeko mazazpiak uste duen bere enplegu eta negoziari kalte egiten diola eta bere etxeko ekonomiari ere laurdenak ala ikusten du. Etorkizun ekonomikoari galdetzen, e, ekonomikoaren inguruan galdetzen diogunean, noski kezka nagusia, kezka haundia e, dute gaionen inguruan. Kezka nagusien, e, kezka nagusien artean aurkitzen da noski ekonomia eta bere etorkizuna, eta galdetzen diegunean euneko berrogoita mairu koma, bederat, koma, bederatzik dio leho, lehiakortasun ekonomikoa eta eun ekoizlea babestea direla e, momentu honetan lehenetxi beharrekoak. Eta honek, euneko berragoita mairu koma bederatziak uste du ekonomia dala lehentasunekoa, eta honek ia hogei puntu hartzen dizkio edo ateratzen dizkio bigarren e, aukerari. Alegila hori da kezka nagusia e, bigarren ingoan gatik oso aurretik dagoena. Laugarren tokian gainera, aipatu beharra dago, ekonomia bandimazan lehenengoa, laugarren tokian dagoenak dira adibidez ERTEak, autonomoen inguruko kezkak eta barreuneko amarko mazazpirekin, hoiek ere ekonomiarekin noski serikusia dutenak, beraz ikusten da ekonomia dela lehentasun nagusia. Tartean aipatzen dituen ni zuen lehenengo puntua hori zela eta laugarrena ERTEak eta autonomoak zirela eta tartean aurkitzen ditugunak dira izaera sozialeko neurriak. Alegia Beren ustez momentu honetan etorkizunari begira lehen etxi beharrekoa dira lehenengoa ekonomia eta tartean aurkitzen dira osasungintza eta gizarte politika. Osasungintza indartzeari dagokionez euneko goita mabostak horrela uste du eta gizarte politika indartzeari dagokionez euneko amazazpiko masiak horrela uste du. Beraz, lehen tasunetan ekonomia lehenengoa, osasungintza indartzea, gizarte politika indartzea eta jarraian erteak eta autonomoak hoiek dira kezka nagusiak etorkizunari begira. Honek guztiak zer berresten du, Gipuzkoako furaldundiak apustu estrategiko bat egin du bere legealdi hasieratik eta baita COVID-19 -e inpaktua dela eta ikusi du egoera honetan lehenetxi beharreko, lehen beharrekoak e, direla noski e, ekonomia eta gizarte politika, biei eutxi egin behartzaiela momentu honetan eta gizarteak ere ikuspuntu bera du, alegia, ikuspuntu partekatua dute Gipuzkoako foraldundiak eta Gipuzkoako herritarrek. Alegia, momentu honetan, etorkizunari begira, lehen direla, bai alor ekonomikoa eta baita alor soziala ere. Krisiaren aurreko jarrerari dagokionez, alegia, norberak eukiduen jarrerari dagokionez ere galdetu diogu, jarrera hori aztertu egin e, dugu, eta euneko berrogoita bat koma bostek, uste du eragin handiena bere ongizate emozionalean izan dula COVID-19. Eguneko eh, berrogoita bat bostak, uste du bere jarrerari dago kionez, bere eh, ongizate emozionalean impactua izan duela nagusiki COVID-19. -e Edo zein kasutan hori horrela izan da, eguneko goita mezortzi koma bostak uste du eh, bueno, jarrera eh, normala E, normaltasunez hartu behar dela, alegia onartu egin behar egoera hau, eta eguneko goetan ezortziko ma horrela ikusten du, alegia inpaktua hauki duela, bere ongizatean inpaktua hauki duela noski, baina e, egoera normala hori dela eta normaltasunez hartzen duela egoera hori. Eta etorkizunari begira jarri behar dela, hori uste du eguneko goetan mairu koma batek. Aldiz, eguneko goetan seiko bere burua nahaztu eta ikusten du egoera honen aurrean, eta euneko hogeita bat koma batek bere burua aserretuta senditzen du egoera honen aurrean. Alegia, COVID-19 asistitzen da, zendolako impactua eukiduen e, aztertu dugu, bai ekonomiari dago kionez eta bar, eta jarrera pertsonalei dago kionez, gehien ikuste dute bere jarrera emozionalean inpaktu eduki duela, bere ongizate emozionalean, gehien ikuste dute hori normala dela eta normaltasunez jarraitu behar dela aurrera begira, baina eguneko geita batek pentsatzen du, e, bueno, bere burua zerre du eta eguneko geita zeiko nahaztuta. Alare, jarrera baikorra nagusitu egiten da kasu honetan. Ala guztiz ere, galdetzen diegunean, e, etorkizunari begira zer egin behar den gizarte bezala, euneko amabostko malauk, esaten duena da, gertatutakotik ikasi egin beharra dagola. Hori dio, euneko amabost komalau. Gainontzean, arlo ekonomikoari oso lotuta, elkarrizketatuak izan diren gipuzkoarreke euneko larogoita amabi komabik, esaten du nahiko edo oso kezkatuta dagoela pandemia honek eragin duen krisi sozial eta ekonomiko eta sanitarioa, sanitarioan. Uste du edozen kasutan gipuzkoan gutxiago kaltetu duela covid emeretziak, e, baldin eta inguruko lurraldekin e, konparatzen balin bada, erkidegoko lurraldekin eta baita estatuko e, probentziekin ere. Krisiaren aurrean egindakoari buruz galdetu diegu ere gipuzkoarrein, eta baita krisiaren e, kontestu honetan erakundek nola jokatu duten eta ze garrantasunarekin jokatu duten ere galdetu zaie. Kasu honetan gora egiten du gertuen dauden administrazioek Alegia gertukoenak udalek 5,9 punto nota jasotzen dute, Foru Aldundiak 55 bostekoa, Eusko Jaurlaritzak 5,4koa eta estatuko gobernuak bost puntoko emaitza jasotzen du garentasunari dagokionez. Jaraian ere gobernu alternatibei ere e, buruz galdetu diegu, alegia e, pentsatzen dute estatual baldin eta pentsatzen dute euneko sortziko mazazpiak, gipuzko euneko sortziko mazazpiak pentsatzen du, baldin eta estatuan partido popularrak aginduko balu gauzak obera, obet, obeto jungo liratekela, Gipuzkoari dagokionez, kionez, Gipuzkoaren neuneko amabostak pentsatzen du, bilduk agindu izan balu, Gipuzkoako furan gauzak hobeto joango zirela. Kolektiboei erreparatuta, krisiaren kontra den lana kontuan hartuta, galdetu diegu ere zeintzuk dira bere ustez garantzi gehiena izan dutena, edo nabarmenenak, eta ipatu dute zientzia, zientzialaria diala balorazioa altuena merezi dutenak, zortzi koma bi kasu honetan, ondoren zuhiltzaileak zortzi koma bat, osakidetza zazpi koma eta enpresaz txikiak zazpi koma Hori da, gipuzkoarek nabarmentzen dutena. Balorazio altua duten, altuena duten kolektiboak, hauek dira gipuzkoaren ustez. Artutako neurriei dagokienez, Alegia erakunde desberdinek hartu dituzten edo hainbat erakunde hartu dituzten neurriei dagokienez ere galdetu diegu. Eta euneko larogeita amaikako bederatziak uste du egokia izan dela alarma egoera ezartzea eta euneko larogeita amarko bostak uste du egokia izan dela ere konfinamendu neurriak hartzea. Beraz, ikusten dezute, arlo horretan euneko larogeita baino gehiago adoz dagola hartutako neurri horiekin, alarma egoerarekin eta konfinamendu neurriekin. E, a, beste alde baretik, beste neurriei dagokien ez, esaterako lamunduan hartu diren neurriak, erteak, kaleratzei mugak ezartzea, eta, baz, gehi, eta bar, gehiengoaren babesa jasotzen dute baita ere neurri hauek, tartean isunak, esentzialak ez diren enpresak lanera itzultzea, deseskalada prozesua, telelana indartzea, eta bar, eta bar, horiek ere aukera bezala ontzat ematen dituzte gipuzkoarrek eta hauen alde azaldu dira. Ikerketa itxizen unean, maiatzaren hogeian gogoratzen dizu eta maikan hasi zela eta hogeian bukatu zela, orduan gehiengoa alde zegoen merkataritza txikien ireki erarekin. Eguneko laro eta lauko ados zegoen horren e, alde horretatik. Lautik iru gainera, honei dagokionez, lautik iruk eskatzen zuen eskumeneak errekuperatzea e, Euskal erakundeak. Alegia momentu honetan egon den mandu bakar hori edo errekuperatzea Euskal gizarteak edo Euskal... E, Euskadiko Autonomia Erkidegoak dituen eskumenak errekuberatzea eskatzen dute lautik hiru gipuzkoarrek. Etorkizuneko agertokiari daokionez, alegia COVID-19 gaitzaren osteko agertokiari daokionez, bereien bizitzetan izan dezaketen eh, inpaktuen inguruan ere galdetu diogu, ze aldak eta klase euki eh, dezaken, eta horri ikusten dutena da, ba, bueno, kontagioak ikiditeko hainbat neurri hartu behar diala, eta horren oso konstiente dia, baita epe hartu beharreko mugak eta bar, segurtasun neurriak, ba adibidez ba, maskarilak eta tartea zaindu beharreko tarte hoiek eta bar ontzat ematen dituzte eta naturaltasunez ikusten dituzten. Epe motzean adibidez gehiengoa mugak eta segurtasun neurriak hartu behar izango direla udan espero du, euneko goita marko mairuk ala ikusten du, udaran hartu beharko diela tarte ose, neurri hauek, eta turismo bakarra bertakoa izango dela ere e, uste du gipuzkoaren euneko goita bat koma bi. Arlo politikoari dago kionez, zehuneko berrogeita bosko uste du ez dela aldaketa nabarmenik egongo arlo politikoan. Ez dela aldaketa gehiagirik espero. Arlo politikoa ipatzen degunez, degunez, badak izutela aster hauteskundeak egiko ditugula, baldin eta gauzak ez baldin badira okertzen eta noski horren inguruan ere engaldetu degun. Atal bat dedikatzen dio inkesta honek hauteskunde egin. Eta e, urrengo hauteskundei auteskunde, dagokienez, euneko berrogoita bat, euneko berrogoita hauteskundeak deitzearen kontra agertzen da, eta euneko hogeita lau hauteskundeak deitzearen alde. Etorkizuneko, e, bozketen arloan, foru aldundiari dagokionez, euneko irurogeita malau koma malau, uste du, EJ PNVk irabaziko ditula hauteskundeak, berriro ere gipuzkoan, baldin eta berriro hauteskundeak egingo balira. Boska intentzioa aztertuta eta pasaden urteko foru hauteskundekin alderatuta EJPNUek irabaziko lituzke hauteskundeak, baina bat koma bost puntu galduz, EH Bildu izango litzateke bigarren indarra eta 0,5 puntu galduko lituzke. Balantzaren beste aldean, talde sozialista, PS Euskadiko Ezkerra daukagu, bat koma bi egingo lukeena goruntz. Alata guztiz ere, daturik <coughs> esanguratsuena eta barkatu. daturik esan guratzuena abstentzioan dago, izan ere inkestaren arabera, lau puntua ziko litzateke abstentzioa eta ko foru hauteskundekin alderatuz gero. Hori litzateke bera inkesta, gipuzkoan egin deguna, esan dizuet berriro aipatuko dizuet, unibertsoa sortzi da berrogeita mar pertsonana izan da, gipuzkoarrak hemen sortzi urtetik gorakoak hemen enpadarronatuta, eta horixe emaitza. Bien, les dezia, e Que hemos realizado una encuesta en la Diputación Foral de Guipúzcoa. Nosotros, desde la pasada legislatura, venimos eh, abordando una nueva manera de gobernar. Queremos eh, gobernar de una manera diferente, también conocer la opinión de la ciudadanía en muchos aspectos. Estamos trabajando en diversos ámbitos para ofrecer una. Eh, una respuesta satisfactoria a las demandas que pueda tener la ciudadanía, a conocerlas mejor y entre ellas, evidentemente, se encuentra la realización de encuestas para conocer la temperatura de la ciudadanía con respecto a muchísimas cuestiones. Temperatura, insisto, bueno, es una vocablo que igual me viene por el COVID-19, más, más que conocer la temperatura, es conocer el, la opinión de la ciudadanía en muchos aspectos. En este caso, la encuesta la hemos realizado porque estamos en una situación absolutamente excepcional, es decir, hemos vivido, seguimos viviendo una pandemia, estamos ahora en una nueva fase de, de desescalada, por lo tanto, queríamos saber cómo había vivido la ciudadanía de Guipúzcoa esta pandemia y las consecuencias que va a tener en todos los ámbitos de la vida. La metodología que hemos, eh, que hemos, que hemos eh, trabajado, en este caso, les decía, la encuesta se ha llevado a cabo entre el 11 y el 20 de mayo. Son encuestas telefónicas apoyadas eh, con el ordenador. El universo han sido las personas empadronadas en Guipúzcoa de más de 18 años. Evidentemente, evidentemente ponderado tanto el sexo como el lugar de, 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 de domicilio, como también eh, la zona en la que viven en Guipúzcoa. Por lo tanto, todas las comarcas están representadas, también las edades y eh, ambos sexos. Bien, cuando les preguntábamos acerca de las inquietudes que podían tener en este momento a, a, a causa del COVID-19, evidentemente, una de las consecuencias principales que, que saca esta encuesta es la preocupación máxima que tiene la ciudadanía en relación a la economía y considera que debe ser una de las principales prioridades en este momento. En este, sentido, en este sentido, nueve de cada diez guipuzcoanos guipuzcoanas considera que la economía debe ser una prioridad en este momento en Guipuzcoa. La economía guipuzcoana, así, eh, eh, cuando preguntamos en, de manera más particular, tiene una preocupación todavía más alta. Si hablábamos de que el 90% tiene eh, preocupación por la economía guipuzcoana, la. Es más alto aún el porcentaje cuando hablamos de pymes y negocios de su entorno, alcanzando un 94,1% en su lista de prioridades, o la economía vasca en general con un 93,1% en su lista de prioridades. En el ámbito personal, el 29,7% de las personas encuestadas reconoce que el COVID-19 está teniendo un efecto negativo importante en su empleo o en su negocio. El 24,5% lo considera así y eh, también eh, que está perjudicando a la economía de su hogar. El 24,5% considera que afecta a la economía de su hogar y el 29,7% a los negocios de su entorno. Eso sería eh, el presente y en relación al futuro económico, eh, teniendo en cuenta cuáles son las prioridades y cuáles son las preocupaciones fundamentales que, tienen, eh, el, que tiene la ciudadanía de Guipúzcoa. También en relación al futuro es la preocupación principal de la ciudadanía de Guipúzcoa y considera el 53% que de cara al, al futuro el 53,9% considera que la economía debe ser una prioridad, también la, evidentemente la competitividad económica y el apoyo al tejido productivo en Guipúzcoa. Es la principal prioridad, muy por delante de la segunda de ellas, 20 puntos por delante de la segunda. En cuarto lugar, además, eh, viene. Eh, el, todo aquello que tiene que ver con los CERTES, personas autónomas y demás, que evidentemente también tiene que ver con la economía. El 10,7% considera que esa debe ser la prioridad. También es un aspecto económico, eh, pero el, el la primera, insisto, eh, era la economía en general con un 53,9%. Y entre esta primera eh, preocupación económica y la cuarta, que también es económica, hay dos aspectos fundamentales que, según la ciudadanía, debemos fomentar en esta situación. Y son precisamente medidas de carácter social. El refuerzo de la sanidad, así lo prioriza el 35 de la ciudadanía de Guipúzcoa, y las políticas sociales, priorizadas por el 17,6 de la ciudadanía de Guipúzcoa de cara al futuro. Bien, eh, la conclusión que extraemos de esta preocupación de cara al futuro que pueda tener la ciudadanía de Guipúzcoa en relación a cuáles deben ser las prioridades eh, de la acción eh, gubernamental eh, coinciden, debemos decir que coinciden plenamente con la preocupación que tiene la Diputación Foral de Guipúzcoa. Siempre hemos dicho desde un principio que, desde un principio de la legislatura, y también, evidentemente, la anterior, que la apuesta que hacíamos era la apuesta por una parte de, por la economía y por otra parte por la protección social. Y en este sentido, cuando ha irrumpido el COVID-19 y que ha, eh, bueno, pues ha tenido unas consecuencias terribles tanto en la salud como en la economía, hemos seguido apostando por la economía y por la protección social, precisamente porque son dos aspectos que tenemos que proteger por encima de todo, a pesar de que los recursos públicos. Han decaído de manera considerable. Por lo tanto, las preocupaciones y las prioridades de la ciudadanía de Guipúzcoa coinciden con las de la Diputación Foral de Guipúzcoa. La economía y el bienestar dijimos al inicio de la legislatura eh, que era la principal preocupación y el principal reto que tenía que abordar la Diputación para conseguir el territorio con menos desigualdades eh, de Europa y, por lo tanto, también del mundo, y evidentemente, bueno, vemos que con satisfacción que las preocupaciones de la Diputación coinciden con las de la ciudadanía y, por lo tanto, nos animan a seguir por este camino. En relación a la actitud que han tenido eh, ante la crisis, más allá del plano económico, también eh, la encuesta analiza la actitud que está teniendo la ciudadanía eh, hacia la situación que estamos viviendo en este momento. Bien, el 41,5% de las personas considera que el COVID-19 ha tenido un impacto en su bienestar. Emocional, incluso por delante del impacto que haya podido tener en su situación económica, el 41,5% considera que el impacto mayor es el impacto en su bienestar emocional. Considero que es un dato relevante. En cualquier caso, eh, tienen una actitud positiva, puesto que la actitud que mantienen es que hay que asumir la situación que estamos viviendo, el 38,5% lo considera así, y que hay que empezar a mirar. Al futuro, el 33,1% también tiene esta visión. Sin embargo, en el otro lado de la balanza, el 26,2% de la ciudadanía guipuzcoana considera que se encuentra confundida ante esta situación y el 21,1% se muestra enfadada con la situación que estamos viviendo en este momento, con el impacto que tiene el COVID-19 en sus vidas. Cuando se les pide una reflexión sobre qué es lo que debemos aprender de la situación que hemos vivido y qué es lo que debemos hacer de cara al futuro, el 15,4% considera que hay que aprender esta lección que hemos vivido de cara al futuro. En relación ya al plano más económico, el 92,2% de las personas entrevistadas se muestra muy o bastante preocupada con la crisis económica, sanitaria y social que ha provocado esta pandemia y consideran que ha impactado menos en Guipúzcoa de lo que ha podido impactar en los territorios de la Comunidad Autónoma Vasca o en el Estado. Es la impresión que tiene la mayoría de la ciudadanía de Guipúzcoa. En relación a la actuación frente a la crisis de las instituciones públicas, y aquí me refiero a la transparencia en cuanto a la información que dan las instituciones públicas, en cuanto a la acción que llevan a cabo diariamente, bueno, son las instituciones más cercanas las que obtienen una puntuación más alta. En este caso, los, ay los ayuntamientos obtienen un 5,9, la Diputación Foral de Guipúzcoa obtiene un 5,5, el Gobierno Vasco un 5,4 y el Gobierno del Estado un 5. En relación a las alternativas de gobierno, cuando se les pregunta si, eh, si consideran que gobernando el Partido Popular en el Gobierno del Estado las cosas irían mejor, el 8,7% considera que, efectivamente, si el Partido Popular gobernara en el Estado las cosas irían mejor. Así lo considera el 8,7% de la ciudadanía a la que se le ha formulado esta encuesta. En relación al Gobierno de la Diputación Foral de Guipúzcoa, el 15% opina que si gobernara EH Bildu las cosas irían mejor. Es el 15%, como les decía. Y en relación a los colectivos, en relación a la valoración que realizan en relación a su actuación frente a esta crisis, la valoración más alta la recibe el personal científico, 8,2. Es el mejor valorado, seguido de los bomberos y bomberas, 8,1, Osakideza con un 7,8 y las pequeñas empresas un 7,6. En relación a las medidas que se han adoptado a lo largo de esta pandemia, las. Medidas eh, en ocasiones muy drásticas, por ejemplo, con la adaptación del estado de alarma. El 91,9% considera que es una decisión acertada. El 90,5% considera que las medidas de confinamiento también han sido medidas acertadas. Y en relación al grado de aceptación de otras medidas, como pueden ser las que se han adoptado en el ámbito laboral. ERTES, límites al despido y demás, también tienen un respaldo mayoritario, así como las sanciones que ha habido, la vuelta a la actividad de las empresas no esenciales, la desescalada por fases, el impulso al teletrabajo y demás, también tienen un respaldo mayoritario. Al cierre del campo de trabajo, que fue el 20 de mayo, la mayoría también se mostraba favorable a la apertura de los eh, pequeños de los comercios de manera eh, inmediata. El 84,4% el 20 de mayo lo consideraba positivo. Tres de cada cuatro personas encuestadas considera además que eh, la CAP debe recuperar de forma inmediata la gestión de todas sus de todas sus competencias. Insisto. Tres de cada cuatro personas encuestadas considera que la CAB debería recuperar todas sus competencias de manera inmediata. En cuanto al escenario futuro, en cuanto a las expectativas de cambio que puede eh, traer el COVID-19 a sus vidas, la, la mayoría considera que no habrá ningún cambio. Considera que bueno que habrá que tomar medidas de distanciamiento o de seguridad. Son los grupos de respuestas que aparecen de manera más numerosa en los siguientes puestos, pero la primera considera que no va a haber grandes cambios. A corto plazo, la mayoría considera que en verano tendremos restricciones y medidas de seguridad. El 30,3% lo considera así y el 21,1% considera que el turismo que se pueda practicar será probablemente de cercanía o local. En el plano político, el 45,9% no considera que pueda haber grandes cambios próximamente. Bien, como eh, hablábamos también evidentemente de política en esta encuesta, también les hemos preguntado en relación a las elecciones. Es el último capítulo de esta encuesta en relación a la intención y al recuerdo de voto. En lo que respecta a la próxima cita electoral, el 45% se muestra en desacuerdo con su celebración y el 24% se muestra a favor de la celebración de las elecciones. Sobre futuras elecciones forales, el 74,4% considera que, si hubiera nuevas elecciones, EAJPNV ganaría las elecciones de nuevo. Y en intención de voto, en comparación con los comicios forales del año pasado, EAJPNV volvería a ganar las elecciones, aunque reduciendo algunas décimas de distancia sobre EH Bildo. En el otro de la, eh, lado de la balanza, el Partido Socialista subiría 1,2 puntos. No obstante, el dato más significativo es que la abstención subiría de manera considerable, eh, con una, eh, una subida de cuatro puntos respecto a las elecciones forales de 2019. Bien, esta es, este es el resultado de la encuesta que hemos eh, elaborado. Si tuvieran ustedes preguntas, eran zuteko presna o caso de nik uste datu bat gelitzu zaidala esangabe, en relación a las encuestas no... no He llegado a decir cuál sería la fluctuación entre el Partido Nacionalista Vasco y EH Bildu en las próximas elecciones. No, en las próximas no. En caso de que se volvieran a celebrar elecciones forales, sí lo he dicho en euskera, pero no lo he dicho en castellano, EAJPNV ganaría, por tanto, las elecciones, perdería 1,5 votos y EH Bildu perdería 0,5 puntos también en relación a las últimas elecciones forales. Bien, con esto creo que. No olvido ningún dato de todos los que. tenía apuntados. Si tienen alguna pregunta que formular, galderaren bat izango bazen utera, antzuteko presna ukazua. Ez dago galderarik. WhatsApp bidez ematen du ere ez dagoela. Segundu bat egin, etxengo dugu bazpare. galderarik ez badago, ba honekin amaituko genuke gorkoa geraldia. eskerak eman guztioi eta ondo ondo segi.